Gure gizartea ordea, hein handi batean eleanitza da. Izan ere, askok eta askok euskara eta gaztelania dakizkite. Kasu horietan, garunak bi hizkuntza kudeatu behar ditu, eta ikertzaileek ez dakite oraindik garunak nola egiten duen lan hori. Nola egiten du jendeak hizkuntza batetik bestera aldatzeko? Zer egiten du jendeak buruan jakitzeko orain euskaraz hitz egingo dut orain gaztelaniaz? Oso erresa ematen du, baina bi hankatan ibiltzea ere guretzako erresa da, baina gu gara planeta hontan bi hankatan ibiltzen diren ugaztun bakarrak. Hori dana ulertu nahi genduke, eta elebitasunaren kasuan bereziki interesatzen zaigu jakitzea nola den elebidun baten gogoa. Azken urteotan deskubretzen hasi garelako elebitasunak badituela kognizioaren ikuspuntutik zenbait ezaugarri interesgarri. Elebakarren eta elebidunen garunak zertan ezberdintzen diren jakin nahi dute ikertzaileek. Bigarren hizkuntza bat jakiteak nola aldatzen duen garunaren funtzionamendua. Euskara eta ingelesa irakasten dituzte Baian Bai zentroan. Elebakarrak eleanitzak egiten dira hemen. Ikasketa metodo berezia dute. Software bat baliatuz, ordenagailu parean ikasten dute hizkuntza berria ikasleek. Baian Bairen sistema da software bat, baina adimen artifiziala dauka eta irakasle virtual bat dauka programan bertan eta berak diseinatzen du estrategia. Ez dakit non daude, ezin izan ditut inola ere aurkitu. Eguneroko elkarrizketa laburrak oinarritzat hartuta, irakasle virtualak ariketa ezberdinen bidez planifikatzen du ikasle bakoitzarentzat ikasketa prozesua. Entzumena lantzen dute, sormena, joko didaktikoak, hiztegia, joskera. Susanak 2 urte daramatza Baian Bai zentroan euskara ikasten. Dagoeneko lortu du hizkuntza eskola honetako maila gorena. Ni hasi nintzen euskararekin eskolan 4. mailan uste dut, baina oso gutxi. Eta gero institutoan eta unibertsitate hasi nintzenean utzi nuen. Eta gero langabezia egon nintzen eta hasi nuen berriro euskararekin. Susanak software baten laguntzaz ikasten duen lehen aldia da. Metodo pertsonalizatua izan arren, ikasle guztiek ikasketa material berdina jarraitu behar dute. Ariketa bakoitza ondo egin arte, behin eta berriz errepikatzen dute. Behin eta berriro agertzen da esaldi bat, ondo egin arte, eta zuk uste duzunean ondo egiten duzula, pizkatxo nekatuta zaude, baina beno. Errepikapenak gutxitu eta metodoa ikasle bakoitzarentzat egokitua izan dadin, Baian Bai zentroan Landmind ikerketa abian jarri dute Basque Center on Cognition, Brain and Language ikerketa zentroarekin elkarlanean. Garatzen ari garen sistemak etiketatu linguistikoaz eta halako teknologiaz hizkuntzaren prozesatzen naturalaz baliatuta, egiten ari gara hizkuntza mapa bat, eta hizkuntza mapa horri esker ikaslearen arrasto linguistikoa, aztarna linguistikoa gordeko da, eta sistemak erabakiak hartuko ditu. Eta orduan ikasle batek ibilbide bat jarrituko du, eta beste batek beste bat. Eta gauza batzuk, nik ondo baldin badakizkit egin den diagnostikoaren arabera ez dizkit aurkeztuko. Horrek aurreztuko du denbora, errepikapenak saihestuko ditu, eta hainbat onura izatea espero dugu, dinamikoago izatea sistema. Epe luzera begira gainera, pauso bat gehiago eman nahi dute. Softwarea ikasle bakoitzaren gaitasunetara egokitu eta ahalik eta pertsonalizatuena izatea. Helburu horiek guztiak lortzeko, BCBL ikerketa zentroan ikasleen garuna aztertzen ari dira. Zer nolako aldaketak gertatzen dira garunean, egitura eta funtzioei dagokienez, bigarren hizkuntza bat ikasten dugunean. Horixe da, ikusi nahi duguna. Susanak eta Baian Baieko beste 50 ikasle inguruk hartu dute parte ikerketa honetan. Guztiek gaztelania dute ama hizkuntza eta euskara ikasten ari dira.
Horietako batzuk hasiberriak dira, eta beste batzuk berriz hizkuntza eskolako maila gorena lortu dute. Ikerketa honetan, hasiberrien eta jakintza maila altua duten ikasleen garunak alderatuko dituzte. Gainera, hasiberriei, baian baieko kurtso osoa amaitzen dutenean, probak errepikatuko dizkiete. Ikasketa prozesuaren hasieran eta amaieran garunak duen erantzuna alderatzeko. Bigarren hizkuntzaren ikasketak ikasle bakoitzarengan sortu dituen aldaketa zehatzak ikusi ahal izango ditugu. Ikasle bakoitzari bi aldi ezberdinetan datuak hartuko zaizkio, eta hori oso interesgarria da. Hainbat galdera zehatz planteatu dituzte ikertzaileek azterketa hau bideratzeko. Hizkuntzalaritzaren arloan, ikertzaileek ahotan dituzten zenbait hipotesi dira. Bigarren hizkuntza ikasi ahal izateko ama hizkuntza inibitzen da. Cuando uno está aprendiendo una nueva lengua, uno puede pensar, bueno, uno está utilizando la estructura que uno ya... Hizkuntza berri bat ikasten ari garenean, batek pentsa dezake, garunean dugun ama hizkuntzaren egitura baliatu dezakegula bigarren hizkuntza errazago ikasteko. Facilitar el aprendizaje de la segunda lengua, ¿no? Hori horrela balitz, ikasketa lana erraztuko genuke. Baina batzuetan ez da horrela gertatzen. Gerta liteke ama hizkuntzaren egitura oso indartsua izatea, eta bigarren hizkuntza ikasteko oztopo bilakatzea. Kasu horietan, garunak ama hizkuntza inibitu behar izaten du, bigarren hizkuntzaren ikasketan aurrera pausoak emateko. Pero el mecanismo se sigue discutiendo. Hipotesi hori ikertzeko erresonantzia magnetikoa erabiltzen dute. Eremu magnetikoen eta irrati uinen bidez garuneko irudiak lortzen dituzte teknologia honekin. Proba hauetan, bi motatako irudiak jasoko dituzte ikertzaileek. Batetik, estrukturalak, garunaren egitura nolakoa den erakutsiko dutenak. Bestetik, irudi funtzionalak, ikasleak makina barruan ariketak egiten ari direnean, garuneko zein gune aktibatzen zaizkien azaltzen dituzte irudi horiek. Hitz-jarioaren ariketaren bidez aztertzen dugu hori. Maila berdineko hitzak sortzeko duten gaitasuna neurtzen dugu. Adibidez, animaliak zerrendatu behar dituzte. Beste batzuetan hasierako hizkia ematen diegu. Adibidez, emez hasten diren hitzen zerrenda osatu behar dute. Lo que tienes que hacer es ir diciendo tantos ejemplares o tantas respuestas como te vengan a la mente. Euskaraz eta gaztelaniaz sortu behar dituzte hitz zerrendak. Horrela, ikasleek hizkuntza bakoitzean hitzak bapatean sortzeko duten gaitasuna neurtzen dute ikertzaileek. Lan horretan, garuneko zein gune aktibatzen zaien aztertzen dute. Bi hizkuntzetan erabiltzen diren sareak eta egiturak berdinak diren ala ez jakiteko. Uno esperaría que si... Ama hizkuntzan kontzeptuak berreskuratzeko zailtasun handiagoa dagoela ikusizkero, garunean aktibatzen diren guneetan nabaritu beharko litzatekela pentsa genezake. Informazio horri dagokion guneetan aldaketak egon daitezkela. El acceso a dicha información. Susanaren txanda da orain. Magnetoentzefalografia bat egiteko prestatzen ari dira. Magnetoentzefalografia teknika bat da, laguntzen diguna jasotzen pixkat burmuinak sortzen dituen eremu magnetikoak. Burmuina neuronez osatua dago, neuron hauek lan egitean korronte elektriko txikiak sortzen dituzte, eta korronte batekin beti edukiko dugu eremu magnetiko bat. Esan behar da, makina honek zehaztasun temporal oso handia duela, eta kapazak gehala milisegundu bakoitzeko informazio bat jasotzea burmuineko puntu desberdinetan. Susanak zenbait ariketa egin beharko ditu makina honetan, ikertzaileek beste hipotesi batzuk aztertu ahal izateko. Bigarren hizkuntza bat ikasten ari garenean, ikasketa prozesua errazteko ama hizkuntza inibitzen badugu, zer gertatzen da bi hizkuntzetan oso antzekoak diren hitzekin? Bi hizkuntzetan oso antzekoak diren hitzak ikertzen ari gara, kognadoak, kamion eta kamioia bezalakoak. Zer gertatzen da hitz horiekin?
horiek ere inhibitzen ditugu? Hitz horiek bi hizkuntzen arteko interferentziak sor ditzakete. Kasu horietan bigarren hizkuntzaren sentsibilitatea areagotu egiten da. Zenbat eta interferentzia gehiago egon, are eta inhibizio prozesu gehiago egongo dira. Bi hizkuntzetan hitzak zenbat eta antzekoagoak izan, hau da, hizkuntzen arteko interferentzia handiagoa den heinean, garunak ama hizkuntza gehiago inhibituko du. Horixe da azterketak planteatzen duen hipotesia. Azterketa honetan, ikasleek pantailan azaltzen diren irudiak izendatu behar dituzte. Irudi horien izenak bi hizkuntzetan antzekoak badira, ikasleek kontzeptu horiek memoriatik berreskuratu eta esateko zailtasun handiagoak izango dituztela uste dute ikertzaileek. Hitzak esateko, ekoizteko momentuan interferentziak egon daitezke. Baina hitza esan aurretik denbora tarte bat egoten da, eta une horretan gertatzen dena ikertzen ari gara. Izan ere, denbora horretan garuna hitzaren ekoizpena planifikatzen ari da. Bigarren hizkuntza ikasten ari garenean horixe izaten da lan zailenetako bat. Batzuetan hitza ulertzen dugu, baina hitza esateko arazoak izaten ditugu. Garun elebiduneen inguruan ikertzaileek galdera eta hipotesi zerrenda luzea dute argitzeko. Aquí, si la lavadora va con la ropa, me tenéis que decir cuál iría con la bañera. Lan horretan, neuroirudien teknikez gain, ikasleek ariketa konduktualak ere egin beharko dituzte. Ataza horien bidez, ikertzaileak argitzen saiatuko dira, pertsona elebidunek elebakarrek baino abantaila kognitibo handiagoak ote dituzten.